dezagun guda hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskara Kaixo, ikusle guztioi. Zuekin, euskararen maratoia. Zuen maratoia. 40 urdu, baiez. Jende asko egongo da galdetzen. Zer den, edo zertarako den maratoia. Nagusiki, dakitenak erabiltzera bultzatzeko. Eta ez dakitenak, euskara gure herriko kaletan ibiltzeko beharrezko dela kontura daitezen, edo gutxienez, horrela pentsatzen dugun pertsonak, gero eta gehiago garela jakin dezaten. Hortxe dituzu, dantzariek, txalapartariek, eta animatzaileak. Eta zer hobeto maratoi honi hasiera emateko, txalaparta saio bat. Eta ondoren agurra. Euskal Herri euskalduna irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna.
errezago dela esatean, ez ditu baliokera, eta halako jarrerez euskeraz ez egiteaz gain, euskeraz bizik nahi noiz ala bizitzeak kalerazten dituela jakinik, behin behinako ahalegin minimoa egin gabe geratzen direnen zapera salatu nahi genuke. Eta zuekin aurrak, herriko aurrak. Ikastetxe publikoa parte hartuko dute. Beraz, Garaikotxea, Oztaran, Zumauru eta Sasotakoak izango dira. Bakoitza bere lana eskainiko dute. Txisteak, asmakizunak, dantzak, Bada garaia noizbait ezagun guda hori galero iraba. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galero iraba. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri azkara. A ver zein da hemen dagoen azkarrena, Zer da? Ez dituzten zuaitzadanik, A ver, Takano, zer da? Elefantea! Bai, elefantea da. Nola ez, Takano? Elefantea ez dela esaten dute mutil haue? Oiek ezakite zer. Haundia da, eta agarrak ditu, elefantea izango da. Zer da da? Zein azkarra ditu, hauek? Zein baita? Bai. Beste da. Bueno, orain, dirubidez, dantza hor zerbait Euskal Herrian euskara, nahi dugu hitz eta jola, lan eta bizi euskara.
Arteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe saidatzuen nola irtengo naizen plazara. Zabalbideak eta aideak gure hizkuntzak har dezan arna. Bada garaia noizbait dezagun duda hori galedo iraban. Zabalbideak eta txotxolo da gabe. Lasarten txotxolo handienak hemen jarri behar da. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Aurren saioa bukatu ondoren, jarraitu dezagun pelotarekin. Hementxe ditugu 4 pelotariak, herriko pelotariak. Arteaga, Etxezarreta, López eta Urkiola. Partidua bukatu ondoren, omenaldi txiki bat eskainiko zaio Jose Solanori. Esan beharra dago, hegoaldia ez dela hain egokia, baino saiatzen ari dira 4 pelotariak.
da bakarrik egin nahi. Beraz, hemen nire herrikideak diren Daniel eta Xavier favorez gaur nirekin batera aurkeztu, Ondoren nian kontrarantza, bigarrena. Atxu, Lehen antzerkia eta orain zuekin Kazkabarra taldea. Iaia esan genezake bi kazkabarra ditugula. Bat, soinuekin eta kantakin eskaintzen digutena. Eta bestetik, euri nazkantea. Batetatik, gero eskatu behar bai diogu gau guztia gurekin pasatzeko, eta hola pizketa bera animatzen diren. Non behin batez bizitzegari, begi bilotza zabalik eta gameslari. Gero negarra egin zitzaingun barneko laguna eta gidari, ala begarrez gertatu ginen gau beilari. Argi berri bilagoaz, elkarrekin bidez bide, gau luzegak egin gaitu, ameskide. Argi berri bilagoaz, elkarrekin bidez bide, gau luzegak egin gaitu, ameskide. Naiz eta gaua izarri gabe agerine guan zerrain, zergatik etxi eta zergatik eginegan. Amez gozotan itoko dugu hainbat neke eta hainbat ezbean, Euskal Herrian marko entzurik ez du pegan. Argi berri bilagoaz, elkarrekin bidez bide, gau lutzegak egin gaitu, ameskide. Argi berri bilagoaz, elkarrekin bidez bide, gau lutzegak egin gaitu, ameskide. Naiz eta hainbat urtetan zehar, bilota oinaz ez bete, eta malkoan dena irudi ikuimeke. Planetan kantuz jardoko dugu, ametsak logone
partaideak, mesedez. Bueno, miletik, zema beten jugu mila? Miletik gora gaude, rekord mundiala betetzen. Jendeak ezin duena da errepikatu. Egon direnak lehen, oain berriz, ezin dute parte hartu bestela ez da baserioa. Ez. Ezan behar dute, hori. Persona ezberdinak, persona hor diferenteak, herrikoak, herrian jaio, herrian bizi edo herrian hor lan egitea. Bueno, biski bali maia, horren bai. Biskiak eta bigarren mailako horiek. Biskiek onartzen dut jogu,
eta emango zaizue. Txaleta. Kotxea. Dantalekua. Piztina. Motora. Horrua. Ardua. Dolara. Koka. Orain, tuti, mesedez. Bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe sailatu Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Bere atletika fusileroa hor diputio, animo akabate. Leheneko prozesara joan daiteke. Baina nure Buesak nura ikutu duela esandu. Buesak. Buesak nura ikutu duela esandu. Buesak nura jende atzea, mesedez. ¿Sabes cómo se pasaba? Si te vas hasta... Hiru minutu izango dute, proba balitzeko. Irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Zer euskal herri ditzake
venga, 3 minutu dauzkazu. Bat, bi eta hiru. Venga, Patxi. Venga, gogo. Opa! Ez du lastoa pasa, baino, 3 minutu dauzka. Beste saio bat egiteko aukera izango du. Patxi. Mesedez, jendea atzeratu. Venga, Patxi, ez da zer pasatzen, venga, ánimo! Mesedez, jendea atzeratu. Patxi, venga, venga! 15 segundu! Eta demora orain txarrak. Bat, bi, eta hiru. Venga, apa, Jose. Venga. Yep, beste bat. Oraingoz, pasadu pistoia. Honen zekak indarra honek. Venga, Jose. Venga. Eta hirugarrena. Minutu eta piko, beste bat. Lau ere pasaditu, aber bosgarrena pasatzen duen. Venga, Jose. Venga. Bosgarrena pasatzen duen. Animo. Animo, Jose. Venga. Apa! Eta bosgarrena ere pasatu. Jaun Andreok, urriak 26, igandea. Zuekin euskararen maratoia. Orain dira, eguardiko 12ak. Honek esan nahi du, bete dirala 28 ordu. Beraz, 12 falta dira maratoi honi amaiera emateko. Zuekin, harri jasotzaileak. Hor dituzuet, Belleria, Saizaranaiak eta Etxeberria. Gurasoinenieke adierazi, lengo legezarrean zuen aurrak hasi, ai hoien ez zuen aurrak hasi, zehazkan etzen duten erderaz ikasi.
asko dira mundu zabalean, hizkuntzak asko dira mundu zabalean, bagointza gordezagun modua palean, ai oiene modua palean, amak erakutsia bere magalean. Ni bueltak ematen jo. Lasaien bueltak ematen jo ni. Haunia. Oba. Hala, haida ta, txandakatu. Neotxi hori, haideketa. Re, Dios. Lepo. Ez da zuen minik hartzen. Haida. Bi buelta. Teleriak. Hala, txandakatu. Teleriak hiru buelta emango jo. Ota. Hau, granuk eta hori giztio eukitzen, Eutxi. Bega, beste bueltatxoa. Oideketa. Oia. Zorri kakatzeko. Ota. Lau buelta hone. Bega. Eutxi. Hau, zailagoa da. Buelta. Beste buelta bat. Laurdeneko lau buelta ingotxu. Orduz. Hautsi, ata, hautsi, argi, ota, zena hortxe deketa, hauts, aidata, txalo bero bat, aizue, oso ondo, eba, bueno. Zuekin, euskararen maratoia, 40 ordu baietz. Orain, dantzariak izango ditugu. Ibargi eta Erketz taldekoak. Aurresku bat eskainiko digute. Egoera celebreada beraz, egoera celebreada beraz, penatzen agurazo askoren joera,
ai oiene askoren joerat, kalean gora Euskadi etxean. Osongi. Gurasoei nenieke adierazi, lengo legezarrean zuen aurrak hasi, ai oien ez zuen aurrak hasi, ze askan ezen duten erderaz ikasi. Dira
dira mundu zabalean, hizkuntzak asko dira mundu zabalean, babaintza gordezagun modua palean, ai oiene modua palean, amak erakutsia bere magalean. Gurasoei nenieke adierazi, lehengo legezarrean zuen aurrak hasi, ai oien ez zuen aurrak hasi, se askanetzen duten erderaz ikasi. Maite dugu jaio gineanetik, horreta maite dugu jaio gineanetik, mundu ontara sortu ginean egunetik. Agur. Ama euskera gauza guztien gainetik. Orain bere gizonak gure entrevistatzailearekin entrevistatzen dago. Ebaiakera bidatzen dugu konexioa. Arrizketa egiteko, biktimaren senarra. Nola gertatu da guztia? Babaitza mantikila erraiatzen, eta irristatuta egin da. Zer sentitzen duzu? Ni oso pozik no. Nolatan? Ez dudalako berriro berdetxean. Trikitilariak gera, bizkaiko gazte barria, soinu pandero eta besti, lotura baten jarria, herriaren gustagarri, gauza estimagarria, zue galaitzera gatoz, zentzuraren maitigarria. Soinuaren irrintzia, panderu zintzarrikotza, esku bizkorren ikutu, eragin aldi zorrotza, irritari gozoeta, herriaren txatrabotza, haupa gaztia zuekin, daukagu gure bihotza.
Andreok, gutxi geratzen zaigu maratoi honi amaiera emateko. Gutxi gora bera 4 ordu. Eta horan, afaria, herriko afaria. Hemen dira, zarrak, gazteak, plateraren inguruan. Aragi xertu da gozatuz. Bere sagardoa, eta ardoakin. Ona egin dizuela. Dituzue motzaren bertso batzuek. Izan ere motza lasarterra izan baizen. Afari hontan ere, omenaldi txiki bat eskainiko zaio Pablo Hernani txikiari. Berarekin batera izango da Etxeberria ere. Naiz eta batzuek, oraindik afaltzen egon. Hortxe dituzue, zarrak eta gazteak. Dantzan gogotik. Zuekin euskararen maratoia, 40 ordu baietz. Minutu gutxi geratzen zaizkigu. Maratoia honi amaiera emateko. Zuekin Joseba Tapia. Hauxe da, Lasarteko euskararen maratoia, 40 ordu baietz. Jaun Andreok, minutu gutxi geratzen zaizkigu amaiera emateko maratoi honi. Ikusten duzuenez, jendia hortxe dago. Dantzan, jotaki. Zarrak eta gazte. Animo!
batzuek aixetan bertzeak negez. Bazterrak bete dire bai kriolinez, gauza ederrez. Dupela bezain zabal dire beherez, konkorrak Balsa ere bai, jaun Andreo. Txugun, txugun. Gehiegi arrimatu gabe, gazte. Argi jopeta. Zuekin euskeraren maratoia. Amaitzen nahi gara, jaun Andreo. Minutu gutxi geratzen zaizkit. Iragan egun batez zen komedia. Plaza baten gainean ikusgarria, hango irria. Batzen karrosan igan naria, ezin naria. Karrosan ez zion txar, ibelaldia. Karrosan ez zion txar, ibelaldia. Postilunak askoinan juramentuka. Kriolinaria izen beti pusaka, oizerdunanka. Bazterrak hausi nahiz, zalapartaka, kopeta joka. Karrosan ez ditaike, holan ambarga. Karrosan ez ditaike, holan ambarga. Lehen mintzatu ginen gu elgarrekin. Artoz ezin asea zela gurekin, bazen zerregin. Orai Andreak denak kriolinekin. Euskal Herrian euskaraz nahi Oraingoan bai, jaun Andreo. eta jola, planeta bizi euskaraz eta hortaragoa. Amaitzen goaz. Hortxe dituzue. Animatzaileak. Azkeneko hitzak esaten. Bakarrik gehatzen zaigu liburu zuzketa bat. Superman gisa ebilenagoa. Honen ondoren egingo dana. Eta bukatzeko hasieran bezala, agurra. Osta, horiek poduki, eta zuzen, euskaraz, mintzatu. No, oso Euskal Herrian euskara, hitz egiterik ez bada. Ordu gontan eok egiten ditantza. Ordu gontan. Ez aldala. Ega. Geure
bat izango da. Zentzua, nahi dugu euskarari jarraipen bat ematea. Tarduan maratoionekin egin nahi dena, guk reto bat burutu dugu eta beste gure antzeko herri batzuek ere gauza bera egin nahi badute eta gure retoa hautsi. Karrua ekartzak? Karro txiki beharriko edo. Bueno, eskultura honen esan nahi ere, edo esplikatu dela bi pusketa direla herritik ebakitak. Bueno, horrek, ez dakit berak esan dakoa, ez? Hor, eskulturak esan dakoa. Orduan falta zaigu beste herria. Orduan, nola ekartzen du. Orain gozpeio, zutu. Eta hortxe dut testigua. Aiako kulturetxean egindako. Lasartearrok, itxeropen batekin gaude. Aber ze herri animatzen da orain. Marka hau hausteko. Lasartek lortu du. 40 urdu baietz euskeraz. Hauxe izan da gure retoa. Euskal Herri, Euskalduna, irabazteko eguna,
amaitzen dugu, jaun Andreo. Hauxe izan da, Lasarteko lehenengo euskararen maratoia. 40 ordu baietz. Eta badakizue, euskeraz mintzatu. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun